Kaixo eta ongi etorriak gaur magazinera, hortzirala da, martxoaren 31 azkeneko eguna, eta gaurkoan hortziral honekin akitzeko bi elkarrizketa ekarri ditugu, gaurkoan bizketola pisu gehiagorekin, badakizu hauetatik mami handiz duten hauetako bi elkarrizketa ekarri ditugu, eta lehenik eta behin, eta filosofa batekin arituko gara solasean, izan ere gaur arratsaldean laban, 6:30 poteo filosofiko bat egonen da utopiaz solasteko. Eta horretarako, Alba Garmendia ekarri dute labara, eta guk ere bera ekarri dugu. Honat, gure elkarrizketara izan ere berak bere doktoreze tesia utopiaren inguruan egin zuen, hain zuzen ere, eta hor aztertu zuen, utopia nola joan den historikoki aldatzen, eta berak nola ulertzen duen, eta nola ulertu duen bertze jendartetan ere bai utopia, beraz, interesgarria, berak erraten du. Kontuz, utopia pentsatzen ez badugu, ez algaren, badakizue, lapikoan ura berotzen joaten den apo hori bezalakoa. Bera kontuzko dugu, zertan datzen kontu guzti hori. Eta bigarren elkarrizketan berriz, bertze kontuekin etorriko gara, kasu honetan maskulinitatearekin zerikusia dutenak, izan ere emakundeko gizontasun arloak, gizonduz izenekoak, eskaintza zabal bat atera du tailerretan, maskulinitatea eta gizontasuna lantzeko, eta horretaz solasteko, hain zuzen ere, arlo horretako koordinatzailea den Ander Bergarrarekin egonen gara solasean. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1986 urtea zen, René Descartes filosofo eta matematikari frantsesa jaio zen. 1989 Eiffel dorrea inauguratu zen Parisen. 1949ko martxoaren 31 14. Dalai Lamak, Tenzin Gyatso, ihes egin eta muga igaro zuen Indian asilo politikoa eskatzeko. Eta 1997an Uharte Arakilgo tren istripua. Uharte Arakilen izandako tren istripu batean 18 pertsona hil ziren. Lerroburu nagusiak. Aralar zaindu dezagun plataformak deioa manifestazio jendetxoa egin zuten pasaden larunbatean Aralar mendilerroak zeharkatuko lituzken gasbidearen aurka. Etxabakoitz bizitegi auzo moderno eta jasangarria bihurtuko da eta berdegune zabalak izango ditu Elortzi ibaiaren inguruan. Nafarroak karpeta soziala gaitu du, historia sozialerako sarbidea erraisten duen tresna. Nafarroko gobernuak Elon ubide fotovoltaikoa ezartzeko proiektuaren ezaugarriak partekatu ditu inguruko udaletako ordezkariekin eta ureztatzaileekin. Protesiak eta aparatu ortopedikoak emateko araubidea hobetzen duen foru dekretua onartu da. Nafarroko dantza garaikidearen DNA 2023 programak jarduera gehiago eskainiko ditu edizio berrian. Coworkiseko aurrak kazetari bihurtu dira eta adinekoak elkarrizketatzen dituzte edadismoren estereotipoak hausteko belaunaldien arteko jarduera gisa. Txoriak, feronoma trampak eta plastikozko eraztunak udaberrian ekintza aktibatzen dira, kameraria, prozesionaria eta ezpelaren beldarra kontrolatzeko. 2023ko San Fermin jaiak iragartzeko kartel lehiaketak 475 obra jaso ditu. Musing zikloak musikologiara, musikaren azterketara eta historiara hurbiltzeko 3 jarduera proposatzen ditu Kondestaben apirilaren 2tik 4. Nafarroko herri kirol jokoen final apirilaren 2an jokatuko dute Igantzin eta Txarra egingo balu, Zunbilako pilotalekuan. Nafarroko lau bider lau sokatira txapelketa apirilaren 1an abiatuko da Lesakan. Biero diskotekan antzerkia aurkeztuko dute larunbatean Legasan. Zer dugun agenda kulturalean asteburu honetarako. Hortziralean Saio Alkaiza eta Ametsa Arzaiusekin bertso afaria Iruñeko Arrano elkartean gaueko 9:30 Sagardotegiko menua egonen da 25 euroan. Larun batean, Naia eta Neo ezusteko bisita izeneko euskarazko txotxongiloak Mendillorriko Zibiboxean 6:30 7:30. Eta igandean, Ilargirantz filma Zizur Nagusiko kulturretxean atxaldeko 6etan,
Baratza Bang Bang antzerkia Nafarroako Antzerki Eskolan 6etan, eta Pascal Irigoyenen eta Maia Iribarneren Bañolet filmaren aurkezpena eta bukaeran kontzertu txiki bat eskainiko dute, atxaldeko 7etan Laban. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, 12.183 etxe bizitza eraikitzeak Etxabakoitz eta San Jorge eraldatuko ditu. Etxabakoitz bizitegi auzoa izango da modernoa eta iraunkorra diotenez. Oinezkoentzako eta bizikletentzako etorbide batek San Jorge eta Buztintxuri lotuko ditu. Plan sektorialak datozen asteetan jasoko du hasierako onespena. 18 altueratako bidorre arostegin eginen dituzte. Argazkian berriz, Maria Txibite eta Bakartxo Ruiz besarkada batekin agurtu ziren. Izenburuan, Legebiltzarrak 130 lege onartu ditu. Txibite astelehenean ganbara desegin baino lehen, 10. legealdiko azken osoko bilkura egin dute. Berri gehiagotan, Nafarroako kolonoek minbiziaren behaketak 206 tumore detektatzen ditu 2020tik. Eta baita ere Ramon Gonzalo Nupeko errektore hautatu dute berriro botuen 81%ekin, eta azkenik gobernuak Nafarroko kanalaren 50 kilometro eguzki plakekin estaltzeko asmoa du. Diario de Navarran, Iruñeko Etxabakoitz auzo berria 2024 urtearen amaieran has liteke eraikitzen. Planak 10.000 etxe bizitza aurre ikusten ditu eta horietatik 5.200 babestutakoak izanen dira. Auzoak 18 altuerako bidorre aurre ikusten ditu arostegi etorbidean. Argazkian berriz zenbait aditu Diario de Navarraren egoitza atzean dutela. Eta izenburuan adituek eredu fiskal berritzaile berri baten alde egin dute. Diario de Navarraren DN en vivo foroak erakargarritasun fiskalaren galera aztertu du. Bertze berri batean, buruko arazoek 7.400 langileren baja eragin zuten, eta Nafarroan 15 eutanasia egin dira eta 5 ukatu. Gara egunkarian berriz, gizon batek larri zauritu du bikotekide ohia su eman ostean. Emakumea gurutzetako ospitalera eraman zuten atzo eta han erredura larriekin ospitaleratu zuten erasotzailea atxilotuta Deustuko etxe bizitza batean jo eta pertsona hori erretzeagatik. Argazkian binakako finaleko pilotarien irudia eta izenburuan materiala eta pilotariak final handirako prest. Berri gehiagotan, kongresuan deslokalizatuz gero enpresek diru laguntzak itzultzea adostu dute, erabakitzeko eskubidea eta errepublika babestu ditu Legebiltzarrak, Europak 2030erako berriztagarrien kuota bikoiztea du helburu, eta Donostiak hotel lizentzien moratoria onartu du maiatzaren 28erako 2 hilabete falta direla. Berria egunkarian berriz, lehen argazki batean grafiko bat ageri da, eta izenburuan, Euskaldunen proportzioa bertze koxka bat jeitsi da iparraldean. Euskal hiztunen kopuru osoa doi bat handitu bada ere, biztanleria osoarekiko 6 puntuz apaldu da 125 urtean, 120ra. Euskararen erakunde publikoa, hizkuntza politika indartsuago batekin emendatzen ahal litzateke. Gazteenen artean igo eginda ezagutza hori bai. Bertze argazki batean Donibane Loizuneko Ziburuko portuan gizon bat sareak atontzen eta izenburuan izurdengatik geldirik. Lapurdiko portuetako jarduerak eten dituzte 2 egunez. Arrantzalek salatu dute sektorea hilzorian utzi dutela zetazioek babesteko neurriek. Berri gehiagotan matrikulazioaren gardentasun handiagoa eskatu diote hezkuntzako eragileek Jaurlaritzari. Eta Eusko Legebiltzarrak eskatu du erabakitzeko eskubidea eta errepublika legedian aitortzeko. Azkenik, Andre bat larri zauritu du bikotekide ohiak Bilbon jipoitu ondotik su emanda. Eta Euskal Herria irratian, 130 lege onartuta amaitu du legealdia Nafarroako parlamentuak. Txibite lehendakariak astelehenean ganbera desegin du, xenofobiaren eta arrazakeriaren aurkako legea onartu zuten atzoko bilkuran. Atzoko saioa azkena izan zen bertzeak bertze Bakartxo Ruiz, Maior Ramirez, Patricia Perales, Mikel Buil, Año Aznarez eta Marisa de Simonentzat. Alboko berrian, 465 afixa aurkeztu dituzte San Ferminak iragartzeko lehiaketara, eta azkenik J. Martina eta Merina Gris taldeen kontzertua larunbatean Totemen.
Ikus dezagun asteburuko eguraldia. Gaur hortziralean, zerua aurreko egunetan baino hodeitsuago egonen da, goizean goizetik eta noizean behin zaparradak botako ditu, batez ere ipar partean eta egunaren bigarren partean. Hegoaldean ateri eutsiko dio, ziurrenik, temperatura maksimoek bertzei 3-4 gradu jeitsi eta 16 eta 20 gradu artekoak izanen dira. Egunaren hasiera mendebaldeko haizeak oraindik hego ukitua izango du, baina eguerditik aitzinera ipar mendebaldera aldatuz joanen da eta kostaldean bizi xamar ibiliko da. Bihar, larunbata, temperaturak beherako bideari eutsiko dio eta giroa freskoagoa izanen da. Zerua hodeitsu agertuko da eta Kantauri isurialdean euria eginen du, batez ere ekialdean. Hegoaldean hodeitza zulatuagoa egonen da eta euria urria izanen da. Elurkota 1200 metrotik gora kokatuko da. Ipar mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da kostaldean eta Ebro ibarrean eta maksimoak orokorrean 15 graduren bueltan edo hortik behera geldituko dira. Eta igandean temperatura koska bat beherago eta giro bustiak jarraipena izanen du. Kantauri isurialdean euria ugariagoa izanen da eta zaparradak sarri botako ditu. Hegoaldean modu ahulagoan eta tartekatuagoan eginen du euria. Ipar mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean eta hotz sentsazioa areagotu eginen du. Elurkota 1200 metroren bueltan koka liteke. Hementxe Xaloan azken aldian burua berotzen nahi dugu, kanpainako kontuekin unat ekartzen ditugu, politikariak, hautagaiak, beren programekin, beren kontuekin, eta bueno, beti aktualitateko gauzekin, baina batzuetan ere merezitu pauso bat atzera egitean, eta gauzen argazki orokorragoa, gure trajektoria historikoak begiratzea, eta ikustera berehalakotasunetik haratago, jendarte bezala orokorrean noragoa zen. Eta horretan laguntzen du, bain zuzen ere, utopiaren inguruan pentsatzea, ez? Nora joan nahi dugu, behintzat. Bueno, hain zuzen ere horretan laguntzeko, Laban gaur poteo filosofiko bat antolatu dute, 6:30, eta kasu honetan aipatzen genuen moduan, utopiaz. Horren azpititulutzat edo jarri dute, ez imaginatu ezer esan zioten apoari, apo bati, eta apoa jakuzian gelditu zen. Bueno, kontatuko dugu orain zer erran nahi zuten honekin, Alba Garmendiak hain zuzen ere, filosofian doktorea irakaslea, utopiaren inguruan, bere doktore tesia egin zuena, eta gaur han egonen dena poteo hau gidatzen, eta guk hemen izanen duguna gaur arratsaldean, beraz, arratsaldeon Alba eta mil esker gurean egoteagatik. Kaixo, arratsaldeon zuei, eskerrik asko. Alba, aipatzen genuen apoaren kontu hori, errantziotela apoari ez imaginatu eta jakuzian gelditu zen. Txarra da jakuzian gelditzea? Ez, edo pixka baterako behar bada, baina horri buruz hausnartzeko da pixka bate potea ere. Apoarena da metafora nahiko ezagun bat, ez? Apoa heltze batean sartzen bada ura oso bero ez dagoela eta pixkanaka berotzen zaio eta irakiten hasten da eta bertan gelditzen da, ez? Goxo dagoelako ur horretan, ez da konturatu eta irakitera iritsi dela, ez? Eta bat-batean salako batean hiltzen da. Berriz sartzen bada apoa jada irakiten dagoen uretan, segituan ateratzen da konturatzen delako bero dagoela, ez? Eta hitzaldiaren hasierako puntua ere hori izango da, konturatu gaitezen gu ere behar bada tarteka apo hori garela, eta gaudela jakuzian bagaude bezala leku paradisiako batean, utopia paradisiako batean edo ez, hor eroso, goxo, koktel bat eskuan, uarte paradisiakoen iruditeria hori, nuen pixka buruan hori pentsatzerakoan, eta ezkarela konturatzen behar bada ur hori ez dela jakuzi bat, baizik eta irakiten dagoen heltze bat dela, eta halako batean gu ere apoa bezala konturatu gabe behar bada hilko gaituela ur horrek, ez? Bertan goxo immobilizatzaile hori irudikatu nahian pixka bat. Hortik zijoan metafora. Orain, galdetuko dizut ere bai, aitzineragoa zer izaten alden ur hori, nolabait ere, zer egiten gaituen goxo egotea eta zen izaten alden arriskuak. Hori baino lehen, Alba, zergatik, solastu hortzira latxalde batez utopiaz?
Galdera ona da, nik uste dut horren erantzuna duela, bertara. Delako pentsatzen dute, Bai, bueno, hori lehenengo, bai, hori batetik. Baina bestela ere erantzun beharko du joaten denak ze motivaziorekin joaten den bertara, ez? Iruditzen zait, 1000 motivazio egon daitezkela horretarako, izan daiteke mundu horretaz ezer ez dakizulako, utopiaz edo filosofiaz edo oso urrutik gelditzen zaizulako eta jakin mina pizten dizulako, ez? Eta orduan da, ostiral arratsalde bat pasatzeko oso modu atsegina, ze inoiz pentsatu ez baduzu honen inguruan, ba iruditzen zait badela ezagutzeko moduko mundu bat. Eta jada pentsatu baduzu, bada horri buruz hausnartzeko eta hausnarketa hori taldean eta interes hori izan dezaken jende gehiagorekin partekatzeko modua. Eta uste dut ere gainera hori dela pixka bat poteo filosofiko hauen zentzua ere, ez? Filosofia ateratzea unibertsitatetik edo akademiatik edo leku oso, ez, pisu handia edo duten leku horietatik eta konturatzea, filosofatzea eta hausnartzea badela denon kontu bat, eta gizatasunean badagoela hori, ez, eta filosofia ikasi edo ez, filosofatu dezakegula elkarrekin. Eta horretarako da, plaza bat da, elkarrekin pentsatzeko eta hausnartzeko eta buruari eragiteko eta hitz egiteko. Horretarako orduan, gaur arratsaldean elkartze hori. Ba, Garuneko izkin horiei ere bai, hautsak entzeko aukera beraz. Hori da. Horretan, Alba, ze formatu izanen du zehazki pote honek? Ez dakizuk emanen duzun hitzaldiaren zati bat eta gero hausnarketak bultzatu, nola izanen da? Bai, asmoa da, ordu erdi eskaz, aritzean pixka bat komentatzen, zer den utopia nola ulertu daitekeen, bi modutan ulertu daitekela komentatu nahi dut, eta zertarako balio dezakeen edo horren inguruan arituko naiz, pixka bat ondorengo eztabaida edo bideratzerakoan jakin dezagun utopia hitz egin behar badugu, zertaz ari gaitezkeen, ez? Utopia hitz egiten dugunean. Eta hori izango da, hori ordu erdi eskaseko hitzalditxo bat, eta ondoren ideia da bertaratutakoak joan diren jendearekin edo eroso dauden jende horiekin, ez taldetxo txikietan komentatzea pixka bat, bai hitzaldian zehar esan dena edo diapositibetan proiektatuko denaren inguruan eroso daude jende horrekin komentatzea eta hausnartzea, horren inguruan esaten nuen, eta gero ea lortzen dugun denok elkarrekin, joan bertaratu garen guztiok elkarrekin, tertuliatxo bat egitea honen inguruan. Eta hori, lehen esandako bera hausnartzea eta pentsatzea utopiari buruz kasu honetan. Hortarako aukera, beraz, eiterrietan aipatzen genuena, Antxen, Laban, guk aprobetxatuko dugu, hemen txena badugula ere, galdera pare bat egiteko utopiaren inguruan. Beraz, lehenik eta behin, Alba, ez dakit utopia bera definitzen laguntzen ahalko zenigun, badakit horretan burua usteak ere izan dituzula, ez dakit norbaitek lortu duen, mende guzti hauetan utopia definitzea, baina ea laguntzen ahalguzun, nola pixket kokatuko zenuke, zer da utopia? Utopia definitzeko, edo gauza pila bat esaten ditut, edo oso gauza txikia eta nahiko evidentea esan dezaket, ez? Baina nik uste dut etimologikoki azaltzeak berak ematen duela pista bat. Eta utopiak esan nahi du, eta topia ditu bi zati, topia horrek leku, esan nahi du ez, leku bati egiten dio referentzia orduan, eta leku hori normalean gizarte bat izaten da, eta horrek esan nahi du ez, eta aldi berean on, hitz-joko bat da. Tomas Morok sortu zuen hitz-joko bat. Orduan, utopia da ez den leku ona. Ditu bi komponente edo bi irakurketa izan ditzake. Desiragarria den gizarte bada eta aldi berean ez dena edo existitzen ez dena. Orduan, utopia da existitzen ez den leku desiragarri bat. Da, gure gizartea baino hobea edo modu desiragarriago batean antolatua dena, eta batzuetan ulertzen da perfektua dela, beste batzuetan ez, modu desberdinetan interpretatu daiteke, baina funtsa edo zera hori litzateke. Eta badu behar bada osatzeko ezaugarri garrantzitsu xamar bat, utopietan egiten direla deskribapen soziopolitikoak edo esaten dena. Utopian deskribatzen da gizarte hori nola antolatzen den. Nolako harremanak dituzten bertako biztanle, politika nola antolatzen den, ze erakunde dituzten, instituzioak ezakit mila kontu. Eta hori bada ezaugarri oso nabarmen bat, deskribatzen duelako mundu bat guretik nahiko desberdina dena eta ideala edo suposatzen dena, eta ispilu bat egiten dio, ez, gure munduari gizarte arrarotu horrekin. Aipatzen zenuen, utopia, konzeptua behintzat izen horrekin, bai Tomas Morok sortu zuela, ez dakit pentsatzen dut 17. mendean edo 16. mendean hortik nonbait,
baino lehenagotik ere bai, solasten zen ez dakit utopiaz, baino bai paradisuaz, akaso, ez? Beraz, erran nahi dut, kontu zarra berez da toki ideal edo jendarte ideal hoietaz pentsatzeak, zibilizazioan behintzat. Bai. Tomas Morok egin zuena da izen bat, izendatu egin zuen behar bada, lehendik ere bazegoen ez dakit zerbaiti, eta eskola sortu zuen, azkenean egia da, eta berak utopia idatzita ondoren edo urte horietan zehar ere asko loratu zen zera bat izan zen, literatur genero bat edo izan zen. Baina egia da, eta hau ikerlari askok esaten duten kontua da, ez dut nik esaten Tomas Moro bera ere oinarritzen zela aurretik zegoen tradizio batean, ez? Eta tradizio judu kristau hori oso presente zegoela Mororen lanean bertan ere. Orduan hor bai paradisuaren ideia hori, baina baita ere paradisu kristaua edo esango genukeena, baina baita ere igual iruditeria ezakite paganoago batean zeuden ideia nik dut hori dena nahasian egongo zela, ez? Magiarekin edo paradisuekin edo hor badaude leku paradisiako erdi sinesten zirenak erdi ez, hoe guztiak egiten zuten iruditeria utopiko nahiko zabal bat Mororen aurretik ere bai. Argazki hau begiratuta, bai nola baitere hasita zaharrenetatik, ez? Aipatzen zenuen tradizio judeo-kristauenetatik, gaur egunekoetaraino, zu gainera, ez? Erdigunean erabiluzun autoretakoa da Ernest Bloch bera da. Orduan pixkat ikusita argazki historiko hau, nola erranen zenuke behintzat gainetik aldatu dela utopiaren ideia? Ez dakit galdera hori erantzun dezakedan. Ze pentsatzen dut, garai bakoitzean eta leku bakoitzean ere modu desberdin batean ulertuko zela, eta ez dakit garapen moduan kontatu dezakedan. Nik igual behar bada da impresio batetik gehiago, eta ez hainbeste ikerketa akademikoa horri buruz egin dudalako edo, baina gehiago ikusten dut hori hasieran igual pixka bat nahasian edo zegoen ideien multzo bat izango zela, egongo zen paradisuaren ideia, egongo zen sorginen iruditeria, edo itsas munstroen, edo sirenen ezakit zer, eta horrek guztiak nahasian garai horretan egingo zuen hori iruditeria utopiko zabal eta ez oso definitu bat, ez? Eta gero pixkanaka modernitate hasiera horretan Mororekin, baina beste askorekin batera ere, utopia egintzen definitu edo genero literario bezala definitu zen, eta behar bada hor urte batzuetan bai izan dela, edo kanonikoena izan dela utopia ulertzeko modu oso konkretu bat, izan dena hori literaturarekin lotua egon dena, deskribatu duena hiri bat, eta hiri horren gure gizartearekin konparatuz ideala izango den hori, edo satirizatuz gure gizartea kritika bat egiten dion, eta horrekin bakarrik ulertu dugu utopia, baina gero egia da, Amerikaren aurkikuntzaren ondoren eta tradizio handia dagoan Amerikan bertan ere, finkatu ostean esan nahi dut, komunitate utopikoak edo sortzearena. Eta hori askotan hemen behintzat ez dugu utopiarekin lotzen, baina esango nukean behar badagoela tradizioa handiagoa, literaturaz gain utopia izan daitekela ere komunitate utopiko bat edo komunak ulertzen ditugunak hemenez, komunitate utopiko gisa ulertzen dira, badirelako gure egunerokoan ditugun gizarte asentamentu hauetatik aparte, ez, edo bereizirik sortzen diren komunitate batzuk suposatzen dena gure gizartea baino modu hobean antolatu nahi direnak edo, ez? Hor pixka bat mugan dago hori ez leku horren edo existitzen ez den leku horren kontu horri utopia ditzen diogun edo ez ere zalantzan egon daiteke. Eta gero badago beste, bai izan? Badagoela beste tradizio bat ere utopia ulertzerakoan, bat litzateke literatura ez, bestea komunitate utopikoak, eta beste bat litzateke behar bada teoria politikoarekin lotuago dagoena, eta definitzen zailagoa dena. Eta nik horre tesian jartzen eta Negriren Empire bilduma aztertzen duen, eta beraien lana ez daukate utopikotzat, eta zentzu horretan beraien aldetik behintzat ez dago inolako zalantzarik ez, baina nire irudipena da, edo tesian zehar aurkezten nuena ere bada, teoria politiko horietan aurkezten denean beste modu batean antolatu daitekeela gizarte hau, eta komunismoaren familia zabal horren barruan dagoen tradizio batean daude jartetan Negri ez, irudikatzen duten beste mundu hori, multitudearena, eta orain detaileena sartu gabe, baina beraien mundu hori
badela ere utopikoa zentzu batean, badela beste mundu bat, gurea baino hobea dena, ez dena perfektua edo literaturan egin dena edo nahi dena, ez? Egin da teoria politikotik eta akademiatik, baina baditu ezaugarri edo utopiaren ezaugarriak ere. Bakarrik izango litzatekeela 3. familia horretakoa. Ez literatura, ez komunitatea, baizik eta teoria politikoaren adar horretan. Eta hori, ez dakit erantzun dudan galdera, edo joan naizen pixkat nire adarretatik. Nola, doike, Alba erraten zuen moduan, oixen, azkenean jendarte bakoitzak ere bai, ez bakarrik historikoki, baizik eta komunitate ere bai, seguraski aldatzen dela ideia hori, eta ipatzen zenuen, ez azkenean jarretan errik ere bai, beste proposamen batekin, baina akaso sartzen dela multzo horretan, eta niri dutzen zait bai interesgarri ikustea nola jendartez jendarte ere, imaginario horiek, ideal horiek ere aldatzen diren, eta nola horrek ere handitza erraten duen jendarte horretaz beraz, zein diren nolabait ere bere imaginarioen mugak eta zer erraten duen horrek bere materialitateaz eta bere kulturaz eta bat. Bueno, ez dugu denbora gehiagirik horretan sartzeko, beraz bertze galdera batekin jan nahi nuen, baina bai honen aritik Alba. Eta da, utopiek izan zuten indarra handia, bai, aipatzen duzun batez ere garai horietan igual Tomas Mororekin eta hor modernitatean, gero, pentsatzen dute relato handi hauekin komunismoarekin eta bertzelako teoria politiko handi hauekin non, jedarte ideal bat irudikatzen den, eta horiek izan dute, 19. mendean eta 20. mendean, indarra handia, eta orain Alba, utzi dugu utopiaz solastetik, erraten da gainera orain, distopiaz nolabait gehiago solasten garela, beraz, errango zenuke hori, utzi dugula, utopia gure imaginarioan eta gure kezketan izateaz? Uste dut baiet, eta aldi berean iruditzen zait tarteka ikusten ditudula dala zantzuak berriro buelta ematen ariote garen egoera horri. Ez azaltzen dut oso motzean, baina zuk esan duzun bezala, komunismoaren eta ideologia horien guztien loraldiaren ondoren etorri zen sozialismoaren porrota edo ulertu den horrekin utopiaren porrota ere aldi berean, sinonimotzat hartu izan dira. Eta orduan, utopia lotu izan da tradizio baten barruan behintzat horrekin, sozialismoarekin, eta horrek porrot egin ostean utopiaren garaia ere edo ez bukatu dela ulertu izan da. Eta urte batzutan zehar egon gara hor, bestelako iruditeria utopikorik edo sortu gabe, edo latente bezala, esango nuke gelditu dela hor utopiarena. Eta orain dela urte batzutatik hona, eta bereziki pandemiarekin eta uste dut iruditeria distopikoa askoz gehiago edatu dela, garaiak ere ematen zuen, noski pandemiak eta itxialdiak eta oso lotura erraza zen distopiarekin egitekoa baina loratu dira pila bat. Ez beti distopia oso kalitatezkoak edo baina telebistan edo seria, pelikulak ikusten ditugun plataforma horietan ere, harrigarria da distopiaren eta apokalipsien eta hoien guztien iruditeria hori zenbat zabaldu den. Eta orduan, uste dut gaudela hor pixka bat instalatuak, eta apoaren irudia ere, poterako kartelerako ekarritakoa pixka bat hortik zijoan. Behar bada ez gara konturatzen, baina zer oso gauden gu, telebista piztu eta ikusten ez dakit zer. Baina hori, munduaren bukaera irudikatzen duen, edo apokalipsia irudikatzen duen zientzia fikzio distopiko bat, Ze atxegina da eta entretenigarria da. Eta uste dut gaudela hor instalatuak zentzu batean, eta utopia ahaztu zaigula, baina esango nuke tarteka, edo igual da ikusi nahi dudan nik, baina tarteka ikusten ditudala printzatxoak edo gauzak egiteko gogoa, edo antolatzekoa, edo ez dakit, eta hor uste dut gauzak aldatzeko, egiteko, ekiteko gogo horren atzean badagoela utopiaren zerbait, mundua hobetu nahiarena, edo aldatu nahi izatearena, eta hor ikusi nahi dut badagoela zerbait, edo ez dakit oso ondo non gauden, hor tartean behar bada, Tarte horretan behar bada. Bertze kontu batekin, Alba, ez dakit utopia bera nolabait ere politikoki jartzen aldugun alde batean edo bertzean, nire impresioa da, utopia beti izan dela ezkerreko jendearen kontu bat, ezkerrekoak irudikatzen dute, progresistak beraz, nonbaitera progresatu behar da, nonbaitera garatu behar da, eta beraz, utopiaren ideia, eta aldiz eskuina, behintzat, kontserbadudismoarekin lotuta, kontserbazio, geratzea dagoen estatuku horretan edo atzera bueltatzea duen. Ez dakit zuzena den erratea hori, Alba,
utopia ezkerrekoen kontua da eta ez eskuinekoena? Hori litzateke Mannheimen tesia edo oso ezaguna egintzena bere garaian utopikoa identifikatzen du iraultzailearekin ez edo zuk esan duzun modu horretantxe aldaketarekin eta utopikoa ez dena edo ideologikoa edo dena delakoa estatukoa mantentzearekin. Eta irakurketa bat da eta posible da. Nik ez dut hainbeste hortik ulertzen eta gehiago kokatzen ez behar bada Jinkela Mertek egiten duen beste azterketa batekin edo eta bere ustez iruditeria utopiko hori estatukoa defendatzen duen horren baitan ere badago, edo dago ideologia mota guztietan, bakarrik modu desberdinetan erabili izan dela agian, edo utopiaren eta ezkerraren arteko identifikazio hori gehiago egin dela. Baina neoliberalismoan, kapitalismoan, anarkismoan ere, komunismoan ez, adar guztietan dago bere ustez iruditeria utopiko hori, eta gure mundu honetan ere bai. Eta hasiera-hasieran esaten nuen ideia hori adibidez apoarenarekin, ez, jakuzian eta gu eroso eta eztei bidaietako iruditeria uharte paradisiakoak, hondartzak, koktelak, horri egiten dion erreferentzialeen, hori ere bada gure munduaren iruditeria utopiko bat. Baina utopia horrek ez gaitu eramaten estatukoa aldatzera, kontrakoa legitimatu egiten du, ez? Egiten dugu, orain, aste santuak datoz, berehala udako oporrak ere hemen ditugu. Egiten duguna da gure oporraldi horretan fantasia utopiko hori imitatzen saiatu, ez? Hor eroso egon, baina bueltan, oporretatik bueltan, behar bada, pixka bat deskonektatuak edo indar berrituak itzultzen gara, baina jarraitzen dugu sisteman, ze sistemak permititzen digu dirua irabaztea horrengo oporraldian berriro ere joan gaitezen, ez? Oporretara edo. Eta nik uste dut hor gure sistemaren baitan ere badagoela utopia hori edo iruditeria utopiko hori eta ez dela soilik ezkerrarekin edo iraultzarekin identifikatzen. Edo nik ez nuke identifikatuko horrekin bakarrik behintzat. Hain zuzen ere hartuta bota duzun adibide interesgarri aste zaintuarena eta nola neoliberalismoaren baitan ez eskaintzen dizkigute nolako kontsumo azkarreko eta hiperkontsumoko aukera handana bat. Eta orduan galdetu nahi nizun ea utopia ere ez alden jasangarritasunaren ikuspuntu batetik behintzat, pixkat kezkagarria edo problematikoa. Zeren, zuk erranen duzu hobe alba, baina handitzetan irudikatzen dugu utopia oparotasunarekin, ez? Egiten dugu olako sinonimo bat. Eta orden badirudi, neoliberalismoak ere eskaintzen dizkigula bere utopiak ez, superkotxekin, joan hotel batera, eta baduzu horrek bezala jakuzi bat, dituzu kristoin bistak ez, eta orden badirudi, dirua izan ez gero utopia ere bai baduzula. Orden, hortik pixka galdetu nahi nizun, karo, gure sistemak ere aipatzen zenuenetik eskaintzen dizu utopia, baina ez dakit utopia merkantil bat da. Ez dakit utopiaren kontzeptua gehiegi bortxatzea ez den, baina hor uzen duzut kontu hori. Bai, ez ados, esan duzun horrekin kontua da hori, da utopia merkantil bat esaten zenuen, da utopia mota bat, baina utopiak daude nahi beste, esan nahi dut, behar bada utopia hori norbaitentzat bada utopikoa eta beste norbaitentzat edo niretzat agian ez da hain utopikoa, ez? Baina utopiak ere hori dauka, utopia eta distopia ez daudela hain aldenduak elkarrengandik eta niretzat utopikoa dena zuretzat behar bada distopikoagoa da edo bataren eta bestearen artean dauden horretan ez, lerro horretan kokatzen gara distopiatik gertuago edo utopiatik gertuago. Eta esan behar nuen beste ideia bat eta joan zait orain. Baina oparotasunaren horrekin nola ulertzen dugun baliabideen kudeaketa hori, ez? Utopian egiten den azkenean da mundu imaginario horretan dauden baliabideak eta dauden natur baliabideak eta guk sortuak azkenean ez, nola birbanatzen diren edo nola antolatzen den hori guztia. Eta nola ulertzen den ere ze baliabide ditugun. Sortu dezakezu utopia kontsumista bat edo merkantilista bat edo dena delakoa, duzulako naturaren eta gizakiaren eta munduaren irakurketa edo irakurtzeko modu bat, baina ekologismotik gerturatzen bazara sortu dezakezu bestelako utopia bat, oinarritzen dena gehiago natur baliabide horiek zer behar dute, nola berrantolatzen diren, ziklo hori nola egiten den. Ezta orduan hori dago utopia bata edo bestea izatea dago utopia bera irudikatzen eta sortzen duen horren baitan esango nuke. Gure baitan azken finean, ez? Baino, bai. Bueno, hau, bueltak emateko kontu bat, zeren, hoxen, egia da, betxatzen nahi nintzen, igual utopia, ez, gehienetan beti lotzen dela horrekin, ez, oparotasunarekin, sekberak aipatzen zuen, komunismoan hor
ez dakit nola den esaldi famatua, baina berastasunaren iturrietatik aterako dela, ez dakit zer nahi gauza ez, orden da irudi hori non iturrietatik, iturri publikoetatik ateratzen den ardoa, eta dire bankete erraldoiak eta barrez, eta claro, hori ekologismoaren ikuspegitik da nahiko problematikoa. Eta pentsatzen ari nintzen, akaso kristautasunaren utopia ez dela hori? Izan dela utopia bat xumeagoa, baina bueno, ez da ere, ez? Porque utopia, kristautasunaren kasuan, utopia da zerua. Eta beraz ere, beti ez dakit, baita oparotasunarena hor dago erdigunean, ez? Utopia ez da izaten, lagunekin joatea arratsalde batez hori, errekara, eta bueno, utopia xumeak badira, bertze modu batean errateko. Nik uste dut, baietz. Hala ere, laguntzen badu edo, Davisek egiten du utopiaren, mundu idealen edo klasifikazio bat, eta zuk esan duzun hori berak, behintzat, ez du utopiarekin lotzen. Esnezko ibaiak, euria egin beharrean, ezakit, goxokiak erortzea zerutik edo magiarekin eta mundu alderantzikatuak irudikatze horrekin eta lotutako guzti hori ez du berak utopia deitzen. Berak deitzen dio, hori, atzeko aurrerako munduak edo halako zerbait, magiarekin lotuak. Eta utopia gehiago lotzen du kontzientzia batekin mundu imaginario horretan baliabideak mugatuak diren eta errealistagoa denez mundu horren antolaketa hori gurearen antzekoagoa, baina antolatuta dagoena mundu hori gurea baino modu hobean edo esango genuke. Eta ez dakit zer esan behar nuen, beste zerbait esan behar nuen. Tasunaren ideiatik edo, bueno, akaso badirela, holako utopiak ere, nola baitere, ez dela zerbait oparoa, baizik eta ez da. Bai, xumeagoak, ez, hori esan duzunean gogoratu naiz, Ursula Le Guinen eleberri batekin, de Dispossessed, gaztelaniara itzulita dago, euskerara oraindik ez, ni dakidala, Los Desposeídos izena duen hori, eta horra aurkezten da, ez da absolutuki utopikoa den planeta bat ere, baina bada gurea baino hobea edo suposatzen da desiragarria badela. Eta horra aurkezten den mundua, anarrez mundu hori da, mundu anarkista bat edo, eta hori bada austeroa edo bizi dira austeritate batean, lurraldea bera ere oso pobrea da, ez, natur baliabideen aldetik, eta orduan antolaketa oso zorrotza izan behar dute, eta oso kontrolatua, baina irudikatzen da, edo novelan bertan kontatzen da mundu desiragarri bat bezala, naiz eta badituen bere zalantzak edo planteatzen dituen bere zalantzak ere. Orduan, bai badaude, baina igual ez daude hain eskura edo ez ditugu hain gertu sentitzen edo, bai. Utopien aniztasuna, beraz, ikusten dugu, modalitate, jendarteen arabera, ezberdin eraldatzen dela, eta hor ere bertze galdera bat eginen dizun, utopien artean ere bai, ez dakit norbaitek proposatu duen, edo proposatu daiteken bereizketa bat egitea, hau da, badire utopikoagoak eta utopia ez dakit lurreratuagoak. Biotzaren aurreko batean, ari nintzen, lagun batekin eztabaidatzen kartzelaren sistemaz, sistema penitentziarioaz, eta erraten zuen, ez? Horiek desagertu behar dira, ez? Antipunitibismoa, eta nik erraten ez? Hori erabat utopikoa da, ez? Eta berak erraten zuen, no? Baina haizu utopiak behar ditugu, kalean okzioen moduan, ez? Zimuga horretara ibilia izateko, eta nik erraten egon. Jode, bai, baina ere utopiak pixkat egingarria izan behar du. Orden, ez dakit horrek bat duen zentzurik. Bai, horrela ez nuen pentsatu inoiz uste dut, baina esaten ari zinena lotzen nuen hasieran esan dudan horrekin badaudela teoria politiko batzuk igual utopiatik gertuago egon daitezkenak eta gero literatura guretzat ezagunena dena, ez? Behar bada literaturak bai permititzen du utopikoago izate hori, esaten zenuena, errealitateatik urrunago egotea, ze literaturak lizentzia asko permititzen ditu, eta zuk eraiki ditzakezu munduak eta historiak eta pertsonaien arteko harremanak irudimenak permititzen dizun adina, ez? Eta gero teoria politikoak bai badaudela errealitatera lotuagoak, ez? Edo komunismoaren ideia izan daiteke utopikoa, irakurri dezakegu utopiatik komunismoa, baina errealitatetik ere bai. Eta behar bada hor badago, teoria politiko utopiko horiek errealitatetik gertuago daude, eta literaturak permititzen du fantasia gehiago, eta utopikotasun edo idealtasun hori azken muturreraino eramatea, ez? Bai, interesgarria da hori lotura hori edo berizketa hori bai. Zagin, nor bazen ere uste dut bertze autorete batek erraten zuen, bai, gazteluak irudikatu behar direla airean, baino gero hoien eskailerak ere bai behar
direla nolabait ere, eskaiera baldin bada sobera duzea, nolabait ere ja fantasia dela kaso eta ja guztien duela utopia izatetik. Galdetu nahi nizun alba bukatzearen galdera txikitxo bat, eta da ea zuk nola irudikatzen duzun utopia. Ez dakit horretan sartu zaren, zupentsatzen dut gehiago aztertu duzula utopiaren kontzepzioak eta aldaera ezberdinak, baina hortaz ere galdetuko nizuke, zure kasuan pertsonalki, pixket nola zirri borratuko zenuke utopia. Ez naiz ausartzen erantzuten, eta ezakit ausartzen naizen pentsatzen ere, ez? Etarteka etorri zait galdera hori nire burura, eta nik irudikatu beharko banu utopia bat nola egingo nuke. Eta ez dakit ausartzen naizen, ematen dit errespetu handia. Bai irudikatzen dudala, eztabaidatik eta hausnarketatik, eta ez dakit nola esan, baina asamblearismo batetik edo, ez? Nik ez dut ulertzen gizarte antolamendu jerarkiko bat izango litzatekeenik, eta irudikatze hori, utopia irudikatze hori ere, iruditzen zait badela zerbait komunitatean egiten dena. Naiz eta norberak izan bere ideala, gizarte bat irudikatzen duzu neurrian, gizarte bat ezin da pertsona batek bakarrik eraikia izan, ez? Edo imaginatua izan. Eta hor, bai iruditzen zait izan behar duela zerbait komunitarioa edo elkarrekin egiten dena, edo gizarte horretan biziko diren hoiek irudikatu nahi duten modukoa. Orduan, pixkat ies egiten diot zure galderari eta beste modu horretatik erantzuten dizut. Galdetuko dizut, aldrebes, eta hau bai azkenekoa, zein erranen zenuke, baten behintzat aipatzeagatik dela jakuzian geratzearen arriskua, hau da, ez zen hor dago dikotomia hori, ez badugu irudikatzen utopia, orduan ez goaz norabait ere ez, baina norbaitek errango du haizu, hemen geratzen gara. Ze arazo du hemen gauden honetan geratzeak, Alba? Immobilismoa bera, eta hori litzateke arazoa, eta ulertzen dut hori arazo bezala ez ulertzea ere, eta ulertzen dut horrek ekartzen duen guztia, zera erosoa, zuzaude gustora, da atxerina, eta ez du buru hauste gehiagorik ekartzen. Baina behar bada ez da oso bidezkoa, guk dugun mundu honetan dagoen bezala eta bertan goxo horretan gelditzea. Badaudelako bidegabekeria pila bat, ezinezkoa da bidegabekeriari gabeko mundu bat egotea, baina ez da oso bidezkoa. Eta hor badugu erantzukizuna, eta badugu zer egin, eta nik uste dut hor printza utopiko hori behar dela, ez hortik ateratzeko edo horrez gelditzeko. Beraz, arriskua hori, bidezko mundu batean ez bizitzearen hori esango nuke. Ez imaginatu ezer esan zioten apoari, eta jakuzian jarraitu zuen. Horixe, jarri duten azpititulu sugerentea, gaurko poteo filosofikorako, erraten genuen moduan, laban gaur geratuko dire, 6 eta erdietan, utopia solasteko gaur hemen egin dugu alako sarrera txiki bat, interesgarri ikusteko nola aldatzen den jendartetik jendartera, nola utopia bera ez den fantasia huts bat, ez? Eta nola bat dituen horrek ere bere mami eta bere ertz desberdin asko eta interesgarriak, eta nola horrek azkenean gero gauzatzen den praktika batean, zeren ideologia politiko guztiek azkenean edo gehianek behintzat badute, ez utopia bat, eta utopia horren arabera moldatzen da gizarte bat. Mapa bat egiten duzu eta mapa horren arabera nolabait ere gero aldatzen duzu, hiri bat, Iruña bera izan daitekeena. Beraz, utopia gero egiazki implikazio erreal eta politikoak dituen kontu bat, gaur jorratzekoa, laban, 6:00 Alba Garmendiarekin, eta beraz guri eskertzea bakarrik geratzen zaigu. Eskerrik asko, Alba, guren egoteagatik. Zuei, gonbidapenagatik. Goazen orain Iruña herriko udaletako albisteekin, zehazki Atarrabia, Zizur Nagusia eta Iruñean, ea ze berri. Atarrabiako udaleko kultura zerbitzuak Pedro de Atarrabia gaztelerazko eta euskarazko kontakizun laburren 29. literatur sariketaren deialdia egin du. Saria 2.500 euro izanen da modalitate bakoitzean. Idazlanak aurkezteko epea 2023ko ekainaren 20an amaitzen da.
Zizur nagusian berriz, udaberri honetarako kolektibo feministek udalaren laguntzarekin martxoaren 31an gaur bertan iraultza feministari buruzko mahai inguru batekin hasiko den jarduera programa oso bat antolatu dute. Iraultza feministaren inguruko mahai inguruak, sexualitatearen inguruko tailerra eta gureak ere badira liburuaren aurkezpena aurkituko ditugu programazioan. Iruñeko udalak goi mailako musika kontserbatorioko ikasleen kaleko mikrokontzertuak babesten ditu Music Track izenekoak. Hiriko 6 kokagunetan zuzenezko emanaldi laburrak izango dira ostegun eta ostiral goizean. Baita ere 2023ko San Fermin jaiak iragartzeko kartel lehiaketak 475 lan jaso ditu gehienak Espainiarrak. Epaimaila datozen egunetan bilduko da eta asteazkenean hilak 12 herritarrek botoa eman ahal izateko aukeratutako 10 kartelen plikak argitaratuko dira. Azkenik natura mehatxatua da Artea Oinez 2023 erakusketaren gakoa, Kondestableren jauregian 86 sortzaileren lanak ikusgai. Etxarri Aranazko Andramari ikastolak antolatzen duen edizioak Asunción Goikoetxea Sakanako sortzailea omenduko du Utsuneak taldearekin. Gaur, bi elkarrizketetan gai politiko-filosofikoetan ari gara zentratzen, aitzineko elkarrizketan jarri datzuegu pentsatzen buruko errotari bueltak ematen utopiaren inguruan, zer den utopia, nola irudikatu dezakegun eta halako kontuez, eta oraingoan berriz gizontasunaz arituko gara solasea maskulinitate berriez, eta hori hartzen dugu gai hori izan ere, emakunderen gizonduz programak eskaintza zabal bat duelako halako tailerren inguruan eta gaur ezagutuko ditugu horko batzuk, zein den hor baduten eskaintza eta hori egin den dugu nor eta Ander Bergararen bitartez, bera da emakunde barruko teknikaria, zuzen ere gizonen nolabait ere kontuez arlo horretaz diharduen gizonduz programaren koordinatzailea. Eta berarekin, egonen gara solasean, beraz, arratsaldeon Ander, hortik alzaude. Kaixo, bai, arratsaldeon. Ander, aipatzen genuen, badituzuela eskaintza zabalak, gizontasunaren kontua jorratzeko, baditu hemen bi apuntatuak, lehenik eta behin, internet bidezko sentsibilizazio modulo bat, bere izena, gizonak, maskulinitateak eta berdintasuna. Zer jorratuko dugu bertan? Bai, bueno, hori 10 orduko ikastaro da oinarrizko ikastaro bat, eta hor maskulinitatea zer den, maskulinitateak zer diren azaldu egiten da, maskulinitate eredu horrek ze desoreka eta ze diskriminazio dakarren, bereziki emakumei, ze ondorio negatibo eragiten dien, aztertu egiten da ere gizonengan ze eragin negatibo eragiten duen eta ze privilegio ere ekartzen dizkigun maskulinitate eredu nagusi horrek, eta lantzen dugu horrekin landutako gai nagusiak, ez? Zaintzaren gaia lantzen dugu, gizonak eta poterearen gaia, emakumeen kontrako indarkeriaren gaia, nahiko ikastaro laburtsoa, 10 ordukoa, eta gai horiek lantzen ditugu. Edozein egunetan egin daiteke, edonork egin dezake, eta 24 orduan irekita dagoen ikastaro bat da. Hau da, autoprestakuntzarako ikastaro bat da. Nolabait ere, badire beraz, materialak, bideoak eta halakoak formatzeko, batek ikastaro egiteko, eta gero ez dakit azterketa edo ebaluazio modukoren bat egiten den? Horixe, bai, horre material batzuk jartzen ditugu, nahi duenak eskargatu, aztertu behar ditu eta bar, eta gero bai, ikastaroa gainditzeko, ziurtagiru hori lortzeko, bai beharrezkoa dela, ebaluazio bat pasatzen. Baina, egin daiteke, besterik gabe denbora hartuta, norberak
edozein lekutan egin dezake ikastaro hori. Eta gero badautugu online beste ikastaro bat, hau ja 25 ordukoa da, honek tutorizazioa dauka, eta, bueno, ja, honek ja sakonago landu egiten da maskulinitatearen gaia, emakumeek sufritzen duten diskriminazioaren gaia, eta, bueno, kontu horiek. Hauxan aipatzen duzuna, Ander, da maskulinotasuna, gizonak eta berdintasuna, erronkak eta erresistentzia. Horixen, aipatzen zenuen bertze ikastaro? Hori da. Hau beste modu batean funtzionatzen du, honek, beste modu batean funtzionatzen du, horretarako izena eman behar da, webgunean badaukazu informazio guztia, bueno, epe bat dago izena emateko, eta behin ja onartuta zaudenean, ere norberak egin dezake ikastaroa, baina badago tutorizazio bat. Ez da bakarrik material batzuk deskargatzea eta azkenen ebaluazio bat egitea, baizik eta honek ja gehiago eskatzen du, ez? Esfortzu handiago bat eta foro bat dago, gaia konpartitzeko, ere egiten dira ikasleen arteko saioak, online saioak ere pizkat guztien artean landutakoa konpartitzeko, eta, bueno, honek eskatzen du esfortzu handiago bat. Eta hori bai, euskera zein erderaz egin daitezke. Hori ere garrantzitsua errateko. Kostua, ez dizut galdetu, Ander? Doan dira ikastaroa. 25 orduko honetan autonomia erkidegoan dauden pertsonak lehentasuna dute, baina irekiak daude. Beraz, naiz eta Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo batan batek interesa badauka, aukera dauka egiteko normalean plaza guztiak ez direlako betetzen. Beraz, aukera hori badagoen Nafarrotik ere. Eta gero noiz egiten da, zeratetan, zeren hau tutore zapean egiten da, beraz, ez dakit, epe muga bat dagoen, astean egun konkretu batean egin behar den? Ez, bueno, erritmo bat dago, bakoitzak bere erritmoa antolatzen du, baina ja badaude data jakin batzuk, ez? Gaiak publikatu egiten dira, denbora bat uzten da lehenengo gaia lantzeko, gero horren ostean bestea publikatzen da, gitzi gora bera malgutasuna, badago malgutasuna, baina komuneko saioiek egiteko data bat jarri behar da, eta ebaluazioa egiteko ere, gitzi gora bera, hori, epe finko bat dago, naiz eta gero antolakuntzan, zelan antolatu norberaren prozesua eta ikaste prozesu hori, malgutasunez egin daiteke, baina data konkretu batzuk ere badaude. Eta hori, lantxoak ere egin behar dira, beraz, bueno, malgutasuna dauka, baina data batzuk ere badaude. Ander, kuriositatez, emakumeek ere parte hartu hoi izaten dute ikastaro hauetan edo soilik gizonak? Ez, emakume parte hartzen dute eta askotan gizona baina gehiago izaten dira, segun eta zein ikastarotan. Bai, egia esan interes handia pizten du emakumeengan, gizonengan baino. Egia da helburua, gizonduz programaren helburua da gizona berdintasunean inplikatzea, eta sentsibilizatzea eta prestatzea, eta horretik egiten ditugu beste hauek. Baina egia esan online bidez direnetan, emakumeen presentzia handia da. Bai ere, online ikastaro ez gain, eskaintzen ditugu aurrez aurreko ikastaroak, eta horretan bai, normalean gizon gehiago egoten dira, ikastaroiek antolatzen ditugulako beste erakunde batzuekin, erakunde edo bai, pribatu zein publiko, baina beste erakunde batzuekin. Eta aurrez aurreko ikastaroetan bai, gehienak gizonak dira. Baina, beti aukera ematen zaie emakumei nahi izan ezkero parte hartzeko. Gizonen kasuan, bai galdetu nahi dizut, Ander, zure esperientziaren gatik edo, zertan gusten duzu, ez dakit, ematen diela xoka hundiena, ematen digula xoka hundiena gizonei, halako tailer batean sartzean. Zerrek nolabait ere inkomodatzen digu gehien, zerrek astoratzen edo zertan gusten duzu pixket erresistentzia jartzen ditugula? Bueno, askotan gertatzen dena da,
nola baiteko ikastaroetan landu egiten duguna da identifikatzea besteak beste, ez? Gizonok ze pribilegio ditugun, ez? Gizarte honetan, gizarte matxista baten bizi garelako, eta horrek pribilegio batzuk ekartzen dizkigu. Eta askotan pribilegio horiek identifikatzea eta norbera privilegiatua dela identifikatzea, batzutan kostatu egiten da, ez? Errezago ikusten ditugu privilegioak beste pertsonetan, ez? Eta horrek, askotan deserosotasuna ekartzen du. Azkenean ere ikastaro hauekin jendearen pentsamoldea eta jarrera aldatu nahi dugu, berdintzaleagoa izan dadin, eta, karo, atzera begiratzea, eta bizitzari errepaso egitea, eta aztertzea ez duzun modu berdintzalean egin, askotan hori kostatzen da, ez? Horrek eskatzen du, preste egotea azterketa hori egiteko, eta ikuspegi zabala izateko, baina, behin hasi ezkero, gero nik uste dut askotan engantzatu egiten du, eta horrek suposatzen du halako paradigma aldaketa bat, eta nire ustez, gizon hongan, giza garapenerako elementu garrantzizko bat, ez? Eta, karo, gizonen privilegioen batera ere, aztertzen ditugu, privilegioiek ze eragin duten emakumeen egorarekin. Eta hor ere askotan, ez da erraza onartzea nagusitasun posizio batean zaudela, ez? Behintzat eremu batzuetan. Kostatzen zaiguan emozioen mundu horretan sartzea, gizonei? Bai, gehiena denerik dago, gizonak ez gara guztiak berdinak, ez? Baina bai modu berdinak sozializatuak izan gara, eta hori adibidez asko kostatu egiten zaigu sentimentuen munduan murgiltzea, eta benetan horiek kudeatzen jakitea, ez? Ikuste hor badago, badugu normalen arazo handi bat, eta horrek ere azaltzen du zergatik hainbeste gizonek berez buruaz beste egiten dute, ez? Pertsonen bere buruak beste egiten duten pertsonen guztietatik gizonak 75 inguru dira, ez? Eta horrek zeozer esan nahi du, eta zeozergatik gertatzen da, ez? Bai, kostatzen du zaigu hori sentimentuek kudeatzea, ez? Ez gaituzte lako ezi horretarako, ez? Emakumeek txikitatik izan dute panpin bat zaintzeko, edo, askotan sentimentuen mundua gehiago landu izan dute, eta guk gure rola izan denez, indartsu agertzea, boteretsu, oso lehiako, ez? Eta horretarako sentimentuek askotan oztopo bat bezala ikusten dira, ez? Orduan, eskutatu egin behar dira. Eta, karo, sentimentuak eta benetan pentsatzen duzuna, edo sarena eskutatzen duzunean, gero, horrek ere ondorioak ditu, eta askotan modu desegokian bateratzen da barruan duzun hori, ez. Baina aldi berean gero, Ander, gizonak ez gara ere gogorragoak, ez? Erran dut, bai egiten dugula hori, ez da, nolabait ere alboratu edo hor, guatze azpiragota nolabait ere gure sentimenduak ez, izkutatu, ateratzen du hor ezkutu bat, ez, bloke bat, baina gero egiazki aipatzen zenuen, ez? Ez gara gogorragoak, zeren balima zerbait eragiten duena gure egunerokoan emozioak dire, eta ez badakigu ongi kudeatzen emozioak, finean handizetan emakumeak bere sozializazioagatik gaitasun gehiago izango dituzte egoera zailei aurre egiteko, ez? Edo ez dakit hori ala den, Ander. Bai, definitu behar zen zer dan gogorragoa ala ez izatea, baina bai egia da, normalean gu eziak izan gara, izan dizudan moduan, indartsu lehiakor agertzeko, ahuleziak eskutatzeko, eta horrela sortu izan dugu halako armadura bat, ez? Eta armaduran barruan dagoena, askotan ahulezia da, edo inseguritatea, eta hori kudeatzen ez dakigu, ez? Beraz, gure esfortzua da ikasitako hori desikasi, ez? Praktikan jarri,
beldurrik ez izan horretarako, nik uste dut prozesua oso aberasgarria dela gizonentzat. Ez da erreza, lehen esan dizudalako, ez dela erreza atzera begiratzea eta egin dituzun hainbat gauza kuestionatzea. Eta aberasgarria da gizonontzat eta aberasgarria da emakumeentzat. Argi dago, eurak sufritzen dute beste inor baino gehiago gizonon rol edo gizonak modu matxistan jokatzea. Eta oroar onuragarria da gizartearentzat. Azken finean, gizartea oroar ere gizonek eraiki dutenez batez ere, gizartearen nahiko lehiakorra da, indarkeria garrantzen ematen zaio, gizonei potereari, ez? Poterea erabiltzeko modua bestearen kontra, ez? Ez bestearekin lankidetzan ibiltzeko, ez? Orduan, planteatzen dugu beste eredu bat gizonentzat, ez? Non zaintzaren etika eta praktika erdigunean egongo den eta izango den filosofia bat, ez? Eta zaintza benetan zure bizitzan zaintza importantea bada, horrek suposatzen du empatia landuko duzula, ez? Eta empatia horrek ekarriko du gero bestekiko lankidetza edo kooperazioa, beste pertsonaren lekuan jartzea, ekarriko du bestea laguntzea, ez? Eta neurri berean prebenituko du indarkeria mota guztiak, prebenituko du esplotazio mota guztiak, eta hori, lehiakortasun, errugabeko lehiakortasuna ere prebenituko du. Beraz, nik uste dut pertsonentzako eta gizartearentzat ere beste gizon izateko modu batzu bultzatzea funtsezkoa dela. Beraz, ikusten dugu, gizontasun nolabait ere pribatutik haratago, gizontasuna orokorrean zalantzan jartzea eta hori eraldatzeak gizarte osoari eragiten diola, ez? Aipatzen genuen lehiakortasunagatik eta bertze kontuengatik ez da bakarrik mugatzen emakumeekiko jazarpena aldatzen dela edo gizonekiko emozioen kontua, baizik eta jendarte osoan eragiten handu, adibidez, violentzia tasak jaitsiz, eriotzak, istripuengatik, adibidez ez, errepideko istripuetan, buruaz beste egiterakoan, eta beraz, nolabait ere jendarte guztia, ez, modu transbertsalean, zeharkakoan, eragiten duen kontu bat honena, Ander galdetu nahi nizuen, aprobetxatu nahi nuen hemen zaudela, galdetzeko beti izaten dudan zalantza bat, zeren egia da, aipatzen dugula, gizonek ere beren gizontasun patriarkal hegemoniko hau zalantza jartzerakoan, dituztela onurandara bat, ez, emozioen kudeaketa, ez, nizarrakit empatia, pertsona humanoagoak egitea, azken finean, baino privilegio batzuk galdu behar dituztela. Ordan galdetu nahi nizun, nolabait ere alako razionaltasun ekonomiko batetik, onura jeitsi kostuak baditu eta onurak aldi berean, zer da, hobea edo txarragoa, nolabait ere ez? Privilegio batzuk galtzen ditugu, baditugu bertze onura batzuk, gizon batentzat, hobe da konputo globalean ariketa hau egitea? Konputo globalean ariketa hori egiteko bakoitzak deneko definitu behar du, berarentzat zer daukan lehentasun gehiago. Ze balio den berarentzat egokiagoa, ez? Orduan, konputo horretan balio handia ematen badiozu potere izateari, balio handia ematen duzu lehiakorra izateari, balio handia ematen badiozu besteak esplotatzeari, zu eredu hori eta ez bakarrik gizabanako moduan, baizik eta gizarte moduan, zu gizarte hori egok ikusten baduzu, seguramente eroso egongo zara maskulinitate hegemonikoaren patroiari helduz, ez? Baina benetan uste baduzu, mundua beste modu batean antolatu daitekela, non lankidetza egongo den lehiakortasunaren gainetik, modu baketsuan arazoak konpontzea indarkeriaren bidez konpontzea baino, harreman hobeagoak izatea
alboan dituzun pertsonekin, harreman hobeago izatearen naturarekin. Hori ez dugu hitz egin, baina aldaketa klimatikoan ere emakumeek eta gizonek duten eragina ez da berbera. Azken finean, logika. Uste dut, Ander, gainera, atzo edo ere nego, atera dela berri hau berriz ere egin duten ikerketa batean. Bai, azken finean, bizitzeko modua da, ez? Zure hesia basa da, lehiakorra izateko eta inguruan daukasuna dominatzeko eta esplotatzeko, barrein zaizu pertsonak izatea ala natura, ez? Eta logika desarrollista horrek ere konektatzen du maskulinitate ereduarekin, ez? Nahiko depredatzailea, ez bakarrik depredatzaileak sexuari dagokionez, baizik eta naturari dagokionez, ez. Azkenean, logika bera da, ez lehiakortasunarena eta potere izatearena, apostu hori orain arte izan da egin den apostu nagusiak gizarte moduan, eta gure ustez horrek eraman gaitu suntziketara, eta suntziketara espada ez gaitu eramango leku egoki batera, ez? Beraz, apostu egin behar dugu, beste eredu batzuk bilatu behar dugu, lankidetzan oinarrituak, beste esplotazioa ekidin egiten dutenak, eta hori da guk behintzat planteatzen duguna helburu moduan. Gizarte hobeago bat guztiontzat, eta non gizaki moduan garatuko garen modu egokiago batean. Azkenean, potereari uko egite horrek, normalean dakar sari bat, dala pertsona garatuagoak egiten gaituela giza garapenaren ikuspegitik, ez? Eta hori da planteatzen duguna. Gizarte justuagoa, berdinzaleago bat, eta pertsonen arteko harremanak oinarrituko direnak lankidetzan, eta ez lehiakortasunean. Hortxen, giz onduz, hain zuzen ere, ez, gizakiak edo baitzat gizonak hobe eginez, eta beti ere, berdintasun hori xede izanik, gaur bertan izan dugu berria Bilbon egondako gertaera lazkarri horrena, badakizue, tratu txarren ondorioz, emakume bat, ospitalera joan behar izan dela. Bueno, badu zer ikusi azkenean, ez, pentsa molde eta sozializazio patriarkal guzti horiekin, eta hori nolabait ere zalantzan jartzeko, ikastaro hauek gizon duzez, emakunde erakundearen arlo horretan barnean txertatzen direnak, bi ikastaro aipatu ditugu gaurkoan, gizonak maskulinitatea eta berdintasuna, 10 ordukoa, eta baitere bertze bat handixagoa, 25 ordukoa maskulinotasunak, gizonak eta berdintasuna, erronkak eta erresistentzia. Hauexek bi, baino aipatzen genuen, eskaintza zabal gehiago, badutela hortxen, beraz sartu hor webgunean kuskusiatu eta ikusiko duzue zer dagoen lantzeko. Erretan genuen moduan, bai, gizonentzako ere onuragarria izaten aldelako, jendarte guztiarentzat, eta nola ez, ikuspuntu feminista batetik, horixen egin beharreko lana guri gizonei dagokiguna, eta gaurkoan, hauxen azaltzen Ander Bergara, gizon duzereko koordinatzailea, beraz, eskerrik asko, Ander, hau kontatzeagatik eta segi lanean. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Akitu baino lehen, parlamentuko irudiekin utziko zaituztegu, izan ere bertan ibili gara legebiltzarkidei zenbait galdera eginez, kasu honetan osasuneko erreformaren inguruan, badakizue sindikatuekin adostutako zenbait aldaketa egin dituztela, osasunbideko krisiari nolabait ere erantzuteko asmoarekin, eta horren inguruan galdetu diegu. Besterik gabe, hemen utziko dugu irudi horiekin, eta asteburu ona pasa, eta astelenean hemen izanen gaituzue. Bueno, aste honetan hartuko dena behin eta betiko izango da batzorde berezi baten diktamena. Honekin ez da osasun legea bere horretan aldatuko, baina bai saiatu gara oinarri batzuk jartzen lege horren aldaketarako
funtsezkoak izango lirateken gakoak biltzeko. Genekien ez zegoela denbora gehiagirik lege aldatzeko, eta lanen bat aurreratua ustea erabaki genuen, eta EH Bilduk proposatu zuen batzorde berezi hori sortzea. Oinarri sendo batzuk jarri direla uste dugu. Alde batetik lehen arreta benetan indartzeko eta osasun sistema osoaren ardatz izateko bermeak egon daitezke, diktamen horretan jaso eta adostu dugunaren arabera. Bestetik finantziazioan ere berme handiagoa izatea espero dugu, marko plurianual edo urtean hitzeko marko baten baitan murrizketarik ez izateko, eta dagoen egoera ekonomikoa izan da ere osasun publikoa, osasungintza publikoak behar duen finantziazioa izan dezan adostasuna badago. Eta bestetik bai langileen plantilla osoaren lan baldintzen inguruan eta asistentzia maila diferenteen arteko koordinazioari dagokionez ere, uste dugu aurreratuak diren neurri batzuk jasotzen direla. Eta beraz, datorre legegintzaldirako, lan hori benetan legearen aldaketa etor dadin, hori da espero duguna. Ongi esan duzu, ez da legea onartu denik. Batek daki noiz onartuko den, edo ez den onartuko, edo zer geldituko den azkenean, ez? Gero abain pasaden legealdian utzi genuen zirriborro bat nahiko aurreratua, ulertzen genuelako ezinbestekoa zela dagoen legea zaharberritzea, ez derogatzea edo indargabetzea baizik eta eguneratzea. Eta gabezi ugari dituela hori agerikoa da, eta agerian gelditu da beste behin. Esan bezala, zirriborroa oso aurreratua gelditu zen, eta egina. Baina egia da, legealdi honetan, osasun departamentuak ez duela. Bat ere garatu, aurreratu, eta borobildu. Zirriborro hori, besteak beste, jakina, pandemia bat pasatu zaigulako gainetik ez da. Baina horrek ezin du izan aitzaki beti, eta pandemia zorionez gainditu genuen, edo behintzat pandemiaren alderik eta zatirik gordinena badirudi gainditua dagoela, eta uste dugu badela garaia beste guztiari ekiteko, izan ere egin gabe gelditu baita ezerrez, ez? Orduan ez dute ezerrez egin honen inguruan, eta hori dela eta edo horrek bultzatuta, bereziki horrek bultzatuta, egintzen hemen parlamentuaren baitan eratu batzorde berezi hori. Hain justo, osasun legea izango denaren oinarriak finkatzea aldera, eta hori da finkatu dena, bai? Eta horretan, orain onartu den diktamen horretan baino, guk arreta jarri nahi dugu aldez aurretik egina utzi genuen lanean, eta zirriborro horretan, baino oro har ereduan. Eta kudeak eta ereduan, eta ikerketarako ereduan, eta hartatzeko ereduan, eta antolatzeko ereduan, ikuste dugu eredua bera egin behar dela errebisatu, eta egin behar dela beste planteamendu bat izan ere, ez baitu balio, egungo jendarteak Nafarroan dituen beharrak atenditzeko, eta ez hori bakarrik, ari gara ikusten gauzak oroar, ari direla aldatzen, eta gainera nahiko abiadura handian, baina osasungintzan ere bai, eta jendartearen edo gizartearen osasungintzan ere bai. Uste dugu behar berriak sortzen ari direla, eta horiek atenditu behar direla ere bai, baina igual zaite hitz egiten badugu osasun publikoaz, edo ari bagara buru osasunaz, osasun mentalaz. Aldatu dira, seguru aski gure ohiturak, aldatu dira erritmoak, aldatu dira beharrak. Eta dakagun legeak ez ditu horiek behar bezala tratatzen, eta uste dugu badela garaia lege berri bat egiteko. Horretan, oraindik ere egonen da dudik gabe eztabaida sakona eta ziurrenera luzea.
Baina behintzat, aitzakirik ez dago heltzeko horri, eta orain astirik ez bada, ze ja amaitzen da egun gutxi barru legealdia parlamentuan ekimen arruntari dagokionez, bueno, espero dezagun, datorren legealdiaren lehenengo ekimenetako bat hori izatea, ez? Beharko litzateke etorri lege proiektua departamentutik, edo behintzat guk ala ulertzen dugu, eta horretarako pista haunitz jasotzen ditu dokumentu honek. Ez da izaten esan, edo ez da ezagun aitzakirik behiatu hortik gero departamentuan, esate aldera, egin behar dela, ez dakiz zer nolako lana, lana hori aurreratu egin da. Parte hartzea nolabait ere, indartu eta horretan sakondu egin da. Hemen izan ditugu, adituak, batzorde horretan, euren ikuspegiak, euren ekarpenak egin dituztenak. Nik uste dut asko aurreratu dela. Orduan, aitzakirik ez dago, heldu den legealdia hasi bezain pronto, lehenengo egunean, honekin lanean hasteko eta parlamentu honetan, eztabaida lehen abiatzeko. Ia gai ote garen legealdia hasi eta berehala lege on bat, berritu bat, zabalago bat, ambiziosoago bat eta eraginkorrago bat izateko. Gure ustez oinarri importanteak dira. Esan dut ez dugula denbora nahikorik izan legea beraldatzeko, baina bai oso interesgarri izan da. Batzorde horretatik pasa diren hainbat eta hainbat persona, 10 lagun adituak direnak osasun sistemak kudeatzen, beraien laguntza ere ezinbestekoa izan da, eta uste dut adostasun zabal batez, gutxienez parlamentu honetan nabarrasuma izan ezik, gainontzeko guztien adostasuna bildu duen diktamen bat onartu dela. Beraz, bai adostasun mailari dagokionez, eta baita, oinarri horien garrantzia eta bereziki adostasun horretatik abiatzen direlako, balde horretatik ongi baloratzen dugu. Ongi, positiboa izan da zalantzik gabe, lana haunitzekin da, gai importanteak egin dira landu, lehenik eta behin identifikatu ikuste dut horretan adostasuna egon dela, eta hori ja berez horrek badauka bere garrantzia eta aurrera pauso bat da, ez, hori. Eta hortik aitzin, esan dizudana, ez, nik uste dut oinarria ederki jarrita gelditu dela, hortik aitzin eraiki ahal izateko lege berri hori. Badauka bai jasotako oinarriek eta bai edozein lege aldaketak badauka beti zailtasun propio bat, eta bada ez daukagula eskumen osorik hemen Nafarroan erabaki nahiko genukeen sistema propio bat esartzeko. Adibidez, medikuen falta hitz egiten da azken urteotan, izugarri. Mediku falta hori, gabezia hori estaltzeko, azkenean estatuaren mende gaude. 1000 plazak estatuak finkatzen ditu, ze espezialidadetan behar ditugun hemen aintzat hartuta, geuk kudeatu alko bagenu gure plantilla guztia eta hemen hartu beharko genituzken erabaki guztiak hartzeko aukera izango bagenu, segurazki osasun sistemak bermea handiagoak izango lituzke. Baina, printzipioz, eskumen osoa daukagula esaten du gure foru hobetzeak, baina ez da egia. Hainbat erabaki importante estatuak hartzen ditu, eta hori beti izango da galga bat. Oinarrietan adostasuna lortu dugu, orduan, badira gauza batzuk gehiago gustatzen zaizkiguna beste batzuk baino, baina orokorrean ongi dago jaso dena. Eta denak dauka garrantzia, eta denak hor jaso den guztiak behar du eduki bere tokia lege berrian. Orduan horretan ados gaude. Egia da oso gai zabala dela, eta ziurrenera gauza importanteak ere gelditu direla errebisatu gabe eta ikusi gabe. Horretarako egonen da hastian ikuste dut ere bai hemen eztabaida, legearen inguruko eztabaida berez ezpaida eman. Eta lege testu bat artikulatua eta osatua ekartzen digutenean unera, horre ere egonen da aukera
zuzenketak sartzeko eta beste dozein lege batekin egiten den bezala lana egiteko, eztabaidatzeko eta ongi iruditzen bazaigu babesa emateko, ez? Orduan, uste dut hori oraindik etortzeke dagoela eta hau oinarria bada, oinarri bezala ongi iruditzen zaigu. Ados gaude atera denarekin, positiboa da oro har. Aste honetan formalki ezagutu dugu Euskal Presoen sakabanaketa politikak amaiera izan duela. Azkeneko 5 presoren hurbilketak Euskal Herriratzeak onartu ditu, Barne Ministerioak, eta alde horretatik, gure poza agertu nahi dugu, zoriondu nahi dugu Euskal jendartea, urte luzez egindako borrokak eta mobilizazioak lortu duelako legalitatea behintzat bete dadin arlo honetan. 34 urte izan dira, sufrimendu handia izan da senide askorentzat, senidek zigor gehigarri bat pairatu dutelako, 16 hildako utzi ditu errepidetan sakabanaketak, eta horiek gaur gogoan izatea. Oraindik ere badago bide luzea egiteko, presoei benetan ohikoa izango den legalitatea behintzat hori ere ezartzeko, oraindik ere 3. graduak emateko eta baimenak emateko zailtasun handia jartzen ditu, bai fiskaltzak eta bai auzitegi nazionalak, eta hori gainditzeko lanean eta borrokan jarraitu beharko dugu, bai indar politikok eta baita Euskal jendarte osoa. Egia esan, egon naiz pentsatzen zain izan ziteken gai librea, baina hainbeste gai dago, eta segun eta ze gai jorratzen dugun, beti ere irudituko zaigu ari garela gure liburuaz, eta kanpaina egiten, ez? Denak ari gara kanpaina egiten, eta gai libre bezala kanpaina hartu nahi dut. Hauteskundeak eta hauteskunden aurreko kanpaina edo aurre kanpaina. Ze hau berez, ez da kanpaina edo ez du zertan izan behar kanpaina, ez da? Gaude aurre kanpaina denboraldi horretan, eta ari gara ikusten, ez? Nola alderdi guztietan ari gara lanean, osatze aldera zein izango den datorren martxoan 28-rako gure proposamena, ez? Aurrekoan Uxue Barkosek esaten zuen programaren inguruan, jendarteari aurkeztuko diogun kontratua badela, eta gure konpromisoak bertan jasoko direnez, hitza ematen ari garen horretan, oso kontziente izan behar dugula, hitza ematen badugu hitza betetzeko dela, edo behintzat guk hala ulertzen dugu, eta iruditzen zaigu hitzak baduela balio handia eta merezi duela errespetu osoa. Ez bakarrik sinatzen den hori, ez bakarrik bozkatzen den hori, baizik eta esaten den hori ere bai izan behar da errespetatua eta egin behar da emandako hitza bete. Hori da, seguruenera gure printzipioetako bat eta sendoenetarikoa, eta gure hitza betetze aldera egin ditugu gauza asko legealdi honetan, eta ez ditugu egin beste asko legealdi honetan ere bai. Orduan, importantea da ulertzea hori gure politika egiteko modua ulertu behar badugu, ez? Eta azaltzea hori baldin eta nahi dugu azaldu zeinen gure politika egiteko modua. Oso erraz bada nork hitz egiten duen eztabaidaz eta dialogoaz oroar eta akordiorako kulturaz eta bar. Ongi dago horiek hartzea gida edo ardatz bezala, baina horiek ardatz hartzeaz gainera egin behar dira praktikan jarri eta egin behar dira praktikara eraman. Guk uste dugu ezinbesteko errabientak direla, bai elkarrizketa, bai eta akordioa, bai eta ezberdinen arteko topaguneak, eta horretan lanean jarraitzeko asmoa daukagu, baina, klaro, baldin eta errespetatzen bada emandako hitza, hartutako konpromisoak eta aniztasuna foro horietan. Ikusi dugu horretan hankamoz gelditu dela legealdi hau, eta gobernua, koalizio gobernua esaterako oso hankamoz gelditu dela horretan, eta uste dugu, aurrera begira hori aldatu beharra dagoela. Ez dakigu zer gertatuko den, aitzinera, zer aterako den urnetatik, boto ontzi horietatik,
baina dakiguna da zein izango den gure jarrera, hori ez da aldatuko. Eta ikusiko dugu zertarako edo zenbaterako malgutasuna gelditzen den egiteko hemen fundamentuzko eta progresuzko gobernu bat. Hori izango da gure apustua. Eta horretan konprometituak gaudela, nik uste dut inork ez zinduela zalantzan jarri. Dakagu Usue Barkos indartsun, adoretsun, eta nahi duela esan du. Argi eta garbi nahi duela berriz ardura hartu, lidergoa erakutsi, hori falta izan baitzaigu legealdi honetan Maria Txibitek lidergorik erakutsi ez duelako, eta Nafarroa berriz bere onera ekarri. Uste dugu ahalegin oso handia egin genuela pasaden legealdian aldaketaren gobernuaren eskutik, ez bakarrik guk, baizik eta jendarteak berak, eta lortutako gauza importante ugaritan esaterako osasun legean aurreratutako guztia gelditu dela bertan bera eta nolabait ere ez zaiola jarraipenik eman horri. Uste dugu berriz Nafarroa bere onera ekarri behar dela eta gobernu aurrerakoi batek baduela eginkizun argi bat eta hori dela, ez? Jendarte hau, berriz gure norabidea ongi markatuta, berriz etorkizunera eta gerora begira jarri. Konpromisoa, emandako hitza bete eta aurre kanpainan gaudela eta naturala dela, politikan gabiltzan ontzako badela gure lanaren parte oso importante bat, eta komunikabideak zareten einean ere bai, elkarlanerako prest gaudela, esan nahi dizuegu, pentsatu nahi dugu zuek ere kanpaina garaian zabiltzatela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.